Mitch urakana erdialdeko Amerikatik pasa ondoren, segituan albiste izateari utzi zioten 11 ondorio larri sortu ziren. Esate baterako, Santa Catalina de Ixtahuacan herrian. Giza galera mingarriak pairatzeaz gain, eremu horretako biztanleen etxebizitzak, haizeak eta urak eraman zituen. Gainera, urakanak nekazal lurra beratsak erabat ondatu zituen. Egoera honekin jabetuta, lankidetzarako ingeniaritzan, ekoizpena eta garapena bermatzeko behar dituzten nekazaritza mekanismoak berreskuratzen eta ingurumenaren hobekuntzan laguntzea ezarri genuen helburutzat. Proiektuak 3 urte iraun zituen eta nekazaritzako teknikari batek ikuskatu zuen. Guztira kostua 84.000 eurokoa izan zen. Hasiera batean, Euskadiko Kutxak eta beste zenbait emari lagun 30.000 eta 50.000 lortu ziren lehen urratsak eman alizateko. Gero, La Caixa Fundazioak 58.000 euroko dirulaguntza onartu zuen. Proiektu honi esker, elikadura erabat bermatzen da, baita kaltetutako biztanleriaren biziraupen ekonomikoa ere.